musikarik entzuten. Zer gertatzen da? Moia zertu dira. Eta hori? Ez dakit. Bani tromboia ezagutzera etorri naiz, baina ez badago... Itxoin! Begira, nik haukoarekin egingo dut. Kaixo! Ara, hor daude. Begira, tromboiak! Baina, bara besterik ez dago. Eta bararekin bakarrik ezin da musikarik egin? Ez izan ez dakik, doinu bat ezan nahi du. Begi. Eta hau ez alda... Kanpaia. Tori, kanpaia. Nirea? Hau izango da, zuria. Horain, bai. Horain gustua jo dezakegu. Zerreza, tutua eta kanpaia lotu, eta listo, jotzeko prest. Aizue, eta beti izan dira pistoirik gabekoak? Bai, hoi da, bere ezaugarria. Kanpaia eta bara edo irristailua. Garai baten, sakabutxe zuen izena. Begira, begira. Hau zuretzako modukoa da. Metalezkoa eta txiki-txikia. Ba begira, hau berriz, zuretzat plastikozkoa. Oi, ze harina! Eta zuek, ez duzue jo nahi ala? Bai! Hau hemen ez da? Bai, hori da. Begira, haukoa hemen jarriko dut. Horain purrustadakin itzazu. Eta zuek ere saiatu etxean, bai? Bertan duzuen tutu eta enbutuak hartu eta burruste egitera. Hori, glisandoa da. Glisandoa? Bai, glisandoa. Bara mugitzen dugunean, beraka, soinua, beraka dijoa. Eta bara, itxi egiten dugunean, soinua goraka dijoa. Ea? Zia, entzun. Erabakita, tromboia ikasiko dut.